Tira, ba, hortxe, albiste, azkenean iritsi zaigu, eta orain reala, oraindik olatu aparretan dabil Gipuzkoako taldea gaur bederen festa eguna izan da Zubietan. Gaztetxo, kuadrilla bat izan dute bisitan, aski umore honez, eta giro aparta sortu dute. Iñigo Martinezek ez du entrenamendua bukatu, Valentziaren aurkakoan hartutako kolpe bategatik bada ezpada. Valentziako garaipenak ilusio berezia ekarri du realera, sailkapeneko goiko postuekin amets egiteko ilusioa, baina prentsa aretoan Xabi Prieto agitz zuhur mintzatu da. Gure helburu nagusia uste ez dela aldatu, lehenbailehen ba 45 puntu lortzea eta hortik aurrera berzen bat jardunaldi falta diren eta nola gauden, ez? Baino gure bai bakigua talde polita daukagula, erakusten egia Malaga o Valentziako zelaietan ba irazteko kapaz gala eta helburuak alda daitezke, baino momentuz pixkanaka joan behar gara.